nola eramaten da goia baten saritua izatea? Arraro. Osea, zu pentsatu geundela landetxe batean, ostruka artean, astoa. Berez nago gonbidatua Los Angelesera, Pamela Andersonen dortoka santuarioa. Sabes benetan. Fuerte! Zuri gustoko litzakizu, bizitzi aldatzi zentzu hortan, kriston bume emotio. Osea, ez nago prest hortarako. Nakar niretzat da nire espazio seguro absolutoa, nire konfort eremua, non izan daiteken ni euneko egun. Badaukazu aktore referenterik edo... Hau patxe beste, Kutxazu Bide Isabel, denak dira super referenteak niretzat. Pasau izeatzu lotu izezule zure arrakasti edo zure momentu hortako osasun mentala segun zenbat proiektu zabezanik. Etxera iritsita tipo, eskezet inor ikusi nahi? Claro, imaginatu, zuki jeluzea ez dula eta rapatu behartza dituzte. Guretzat horrek koste ekonomiko badauka. Bai? Claro, Ze agian etorkizunen baituzu proiektu batzuk, ezingo dituzunak egin ila moztu duzulako. Ez duzakula pentsatu hortan. Egozan hor polemika bat, La infiltrada pelikuliaz. Morra eman zian, justo ni eskatzen eskizitez hori eta titularrean kazetariak hartu zuen bi galdera desberdinetako bi esaldi horiek, elgartu zituen eta geratu zen diskurso bat super simplifikatua. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo, zer modu zaude? Oso ondo, urdurinago, ze gaur ez gaude bakarrik, gaude Oiane, zu eta ni, eta dauzkagu hemen bi paiazo. Das, hemen, akubierto eta el periodista, guko lan ditzut a cubierto berez. Oso etopau. Baina ez esan, Ai, igual. Parkatu, ez topau. Bueno, sin más, gonbidatu bidi, nahi dabelako ikusi zelan grabetogun. Vale. Espertuko di. Baina ez dira bi pertsona random, osea, dira... Hombre, zautzo guz. Bat gaina kasetarixe, daiteke da, bat... sektoreko bi erginez. Bai, bueno, eta bestea da oian eren mutila. Claro, bai. Ere bai. Ze kasetariago izatea oso ondo dago, daukazu titulua edo zerbait. Bai, Titulua eta guzti. Tituluduna. Hori kasetaritzan balora huitzen da triple nik ustot. Esango nuke ez dela ezer bat baloratzen. Claro, baina horregaitxik jendaskok ez deukelako. Ja, vale, ados. Guk bai. Ta masterra, Ojo, karrera eta master. Eta ez dakitzen bat praktika. Nik ja gaur egun, ez dut kurrikuluma entregatzen. Ez neupez. Es que es bastante chulak, hori esateko. Baina, esango dugu, kurrikuluma entregatzen genuen garai hartan, niri ja lotxa ematen zidan kurrikuluma eguneratzea. Porque ja zait ezer gehiago sartzen. Bi horrik abitzen di. Osea, bi horri itxen dauket momentu enten. Nik bat, baina dena hor, osea, kompakto. Bai. Ai, ama, itzi. Bueno, zelan za? Ez da zutela galetu zelan? Ondo, gustora, gaizke indutlo, ez da spoiler handirik, ze beti izaten da Fiketa horrela. beti benetan, sabiz daukegun danetan bixok gatoz launa lau ordu loinde? Bueno, lau ez. Nik bost. Nik sei. Nik bost. Eta normalean bederatzi egiten ditut. Bederatzi ordu egiten ditut lo, bai. A ber, bueno, neupaz parizon geixa, Baina behatzi askotxu da, Bai, ondo dago, eta esango dugu, atzo batera egon ginela, Ai, Tolosan. Bai, ezen, gauzan dirik pasa, ez dara, baina esaten dugu, kontatu behar dugu zerbait. Bale, atzo gugien Tolosa, zuek hau ikusto zuenako ja denpori pasauko da, baina izan modako desfile bat, temporada primavera-verano. Bai, bertako, herriko saltokiek antolatutako desfilea da, nun saltokietako arropa eta erakusten duten, bai. Eta gonbidatu egin gintuzten. Eta joan ginen, zu, ni, zure ama, Da nira itxe. eta zure aita, Melo. Bueno, nira itxe esan sartu desfileraz, hor kanpungatu zan. Baina gu iruroko ginen, da superondo antolatu teuen, superguai, erropako oso politxeak, esan gendun, niri ez dakit, hau, ondo etorriko baten, nik erropakin dauketan. Obsesioaren gatik. Bai. Baina, bueno, sobrevidu neban, momentuz ez dut ezer erosi. Ez, nik ez da, momentuz. Momentuz. Ez duelako denbora izan, begiratzeko. Bueno, ez que ez da ezer pasau. Baina, bueno, erosten badugu ere, ondo. Ondo, bai, herriko den da txikixetan erosti beti da ona. Bueno, ondo pasau gendun Tolosan, ez? Bai, ondo pasau gendun, beti bezala, bueno, joan ginen Donostitik zu eta ni, kotxean, bakoitza bere kotxean, heldu ginen Tolosara eta aparkatzeko komerik. Beti bezala. Aparkatzeko komerik akortana aitzia zizela aparketan, da ni lagun hona modun, hasi nitzela, arutzatxua, onutz, erruperi zuzen, ez dakitzer, oso ondo. Bakarrik, oso ondo! Nik fondoan pentsatzen nuen, hau ez da egia, porque goratzen zara nik behin esan izula, oso ondo malen, segi horrela, segi, tia. Kotxea, bueno, osea, gaizki. Bai, bueno, sin más, kontu da gizon bat pasau zala, eta ez eskule, hor,
olako animokin nik ere aparkatuko nuke, no seke. Bueno, sin más. Oso jatorra. Bai. Entzuten ari bada, ze igual entzuten ari da hau. Musu bat hemendik. Bai, jakin deizule, horretxi barzka ginela denporatxu bat, gero sartu ginen eroskire, erosi gendun papela siglo batako beste. Bai, 25 ipurdi garbitzeko moduan. Bai, eta gero ja, jungen desfilera. Benetan zabizekuk! Bi urterako papera erosten. Pentsa bai gendun, baton batek esango bala. Bai. Eta ze gehiago... Bueno, en fin, eta hori, Tolosan betiko mogun ikustu guzela ezagun pillo bat, Tolosako jenti oso maju da, eta gero Ezagun pillo bat? Bueno, nik saludo nitxun pare bat. Ah, vale. Tolan ez hau gendune... Ah, vale. Bai, ados. Gero beste bat. Bai, eta beste bat. Bai, bueno, sin más, jendea saludatu behar da. Bai. Ez, errespetuagatik, eta bai, porque igual... Claro, bai. Broma da. Errespetuagatik. Bai, Tolosako jendea oso jatorra. Jende ezaguna ere ikusi genuen, Anepe, Aimar Zeta... Jonfer. Aimar Zeta. Pertsonan ikusi neban, zanan, Nor? Aimar Zeta. Baina ikusi izan dugu sekula, ez? Bai? Edo ez? Ez dakit, esan niona oso polita daukala. Ez que duke, Julen idigora zen aboza. Bai. Esa zeusten da iguala pentsone ban. Bai, literal. Bai, langile bat joan. Badoie. Bai, agur. Bai, sin más. Bai, osea, kristan agotz politxe duke eta temazu dukez, bai. Bai, zema denbora daukagu? 3 minutu, bale. Duela gutxi, hau emititzen denerako igual pasadirela urte, baina egon nintzen Gasteizko San Prudentziotan, eta bertan, parrandan topatu nintzen pertsona batekin, bai, esan zidala, beraz zela, EH jaiak kontuko erabiltzailea. Bai! Bagarritzen hau indela urte askotatik. Bai. Claro, eske jaidan eta gutena. Eta berak esan zidan, igual, ez zidan ez ninduen behartu, Bai. esatera, esan nion, podcastan esango dut, porque nik, benetan, aurreiritze guztiekin uste nuen, benetan, arabarra ez zela. Osa, ez zela pertsona hau, erabiltzen duena ez zela arabarra. Eske nik ez da nahi txarra izen, baina nire burun sekulo ez dut pentsan arabarra da nik. Osa, araba parkatu, ez da existitzen. Araba parkatu. Benetan, oza, ez dugu edezer araban kontra, baina inoz ez dut pentsan, arabako izango da. Beti pentsat Gipuzku Bizkaixo Naparru. Naparru, ere, Bai, Naparru, bai. Bastante hotxe dago, Geixa margineto guz iparraldi eta Gasteiz. Eta Nafarroa ere, bai? Nun dago Karkastillo? Bueno, eta nun da gizaburu, zeupestakizu. Nik badakit, pasan naiz bertatik. Bai, justo bakizu. Bai, eta badakit nun dagoen Berritxu, eta badakit nun dagoen Aulesti. Baina justo zonaldeko gentiana asko urratu zarelako, bestelan ez pitxin. Bai, karo. Nun dago Kadreita. Hala. Ez dakit, baina beste herri batzuk badakitxaz. Hori da Nafarrako egoaldea, bale? Nik ere ez dakit nun dauden. Naparruko gero eta herri gehiago dakitxaz. Karo. Bai, badakigu, bai. Bueno, vale, bai, besterik gabe jaiakeko tipoari musu handi bat, hemendik arabarra da, aupa araba. Bai, musu handi bat eta jarraitxu egitara hauek igoten, klaro, ondo etorten da, Instagramen ikusti nora jungeinken, eta... Importanti. Bai. Bai, eta ze gehiago esan bar nuen. Entzularen galdera. Bale, eta gaur dauko entzularen galdera, Eneko eta Joane, nire Donostiko lagune hau bialduztien juergagun baten, pixkate edarixaz ikutute. Bastante hau zolo etxan baten du bideoak. Bai. Disfrazaute, eta esaztien, entzularen galdera, eta nik esanan, bai, bain, entzularen galdera izango da, oin zer iso izango da. Bai, nik hau zolo esan dut, baina ondo, guri hau zolo asko gustatzen zaigu. Bat, gau baina egia da, nik Eneko ikusi nuenean peluka horrekin esan nuen, bueno, a ver, igual ezen hain beharrezkoa. Baina eskerrik asko, bale? Eneko eta Joane. Ositxu bat. Ikusi egingo dugu. Abai! Hau da gure galdera. Ze bilana Disney izango zinateke? Eta? Galeizik dauneko, ze pertsonai. Estefani, eleante. Ez que ikusto zue. Bueno, baina peluka rosa horrek favorezitzen da, guaitzi. Bueno, dependen hori. Ondo gatzen. Dependen hori. Ja, enekoi ondo gatzeako. Eta Joanei be bai. Malefikan peluka hori. Bueno, ez dakit malefikana dan, edo zein dan. Pentsa, inauteritan bidali zigutela. Osa, inauteriak. Kristo aurreko bigarren urtea, edo? Bai, eta oin arte kejetan ebat ez malen, ez tozu opinión dio, así que nahi dabe, Nahi txau solotza emon, nahi dabe galderi pintxi. Boa, eta nire hau zolo txazaki zer barkatu. Barkatu kariz. Bueno. Venga, bueltan gurekin izango dugu. Gaurko gonbidatua, Jone Laspiur. Korosabel. Hori. Egitura! Ai, egiturarekin jarraituko dugu. Txain. Egiturarekin jarraituko dugu.
Saioren batean aitortu du dortokak maite dituela eta despistatua omen dela. Gaurko hitzordua zorionez ez du ahaztu eta tarteka erabakiak hartzea kostatzen omen zaionarren ona etortzea argi zeukan. Alardea, Ane, Akelarre, Maixabel, Paisaien Irla, azkenetako lana, eta produkzio askotan antzeztu du, eta Nakar taldeko abeslaria da gainera. Bere egunerokotasunean zikera arnaz hartzeko denbora duen galdetuko diogu eta importanteena nola kudeatzen den goia baten saritua izatea. Profesionala da oso, eta jatorra ere bai, ia pentsatzen zenuten ona Gipuzkoar sosoak ekartzen ditugula bakarrik. Orain zertan dabien jakiteko eta bera gehiago ezagutzeko intxaurrondotik gurekin, Jon Elazpiur Olazabel! Aixo. Zebat gezur esan ditugu? Asko! Ez, bastante egia. Bastante egia, zer ez da oso egia? Ez den egia. Vale, ondo. Vale. Ondo bai, indezisioa dena ondo. Bueno, Jone, ongi etorri, benetan Hori da. zabiza. Eskerrik asko. Zure etxintza. Zemat urbildu behar naiz mikrora? Hola ondo, ez? Hola, ondo. Bueno, Ba, etxokatzarekin nahiko. bai. Horrela. Bai. Hola ondo. Vale. Bueno, zelan za, Jone? Ondo, oso goiz da. Bai. Goizeko Ja. bederatziak dira. Behatzik Baina oso eta erdi. Terdiagia. Baina larun bata. Bai. Ikusi isela entzulik, zelako logitxe itxogun Konpromesua daukagun, ez? Kristona. Bai, hau ez bada militantzia. Entretenimenduarekiko. Bai. Hemen sarreran aipatu dugu, ze nik benetan interesa daukat, nola eramaten da goia baten saritua izatea. Osea, dena ondo, zuretzak, nola daramazu hau? Simaz, kentzen diozu importantzia, benetan- natural. Aztu ite zait. Ja, no? Ba, Ez que sinestu itxotzute. Ez que benetan aztu ite zait. Sinestu itxotzut. Enaiz bat ere konsientea. Ez que arraroa da, osea, da zerbait gertatzen dena, baina ez dezu guztiz bizitzen ere. Gainera pandemia urtean izan zen. Egia da. Nengoen Madrid eta Donostia artean hori gertatu zen momentuan, osea, ezen izan como, bapaten nire bizitza aldatu zen, osea, nire bizitzak jarraitu izaten exactamente berdina, eta egia da momentu batzutan pixu bat ematen dizula, noski, zeia da, ba, bueno, kalitate zeinu bat, ez, eta jendeak ja, ba, igual egozten dizu hori, karo, eske, a ber, esan berra dago ere bai, nik irabazin ulago ja, por actriz revelación. Osea, honek esan nahi Bai. du, saritzen zaituztela zure lehenengotariko lanengatik edo zure lehen lanagatik. Osea, ez da, esaten dizutela, jo, aktore konsagratua zera eta zera aktore honen atori. Da, como, bidea hasi berri dezu eta ez erain gaizki egiten ari. Ostra, baina hori Hori da ben guztietan. eta Bai, baina puntzitzela berez, dela be, bai. sari horrek hori esan nahi du, ez? Eta, karo, nik uste dut jendeak interpretatzen dula beste gauza bat bezala, eta jendeari azten zaiola, zelan ere karrerako hasiera. Osea, dagoela jende pila bat, ni baino askoz prestatuagoa, ni baino askoz lan gehiago egin duena, ni baino askoz ikasketa gehiago dituena, orduan... Bueno, baina Jone meritxoik eskendu. Ez, baino, karo. Ni pintxena zure lekun eta esatot, ostras, ibilbide hasieran ja revelazioko premixu moti, bada esati, perfecto, jarraitxu golan, ze oso ondo zabiz eitzen. Baina aldi berean, impostorearen movida hori eski Bai. etortzen zaizu Ja. pila bat, sari horrekin esaten detena. Osea, dago aldi berean jende pila bat, baina askoz gehiago ikasi duena. Osea, nik sari erabazin un momentuan, nengoen hasi berri nire antzerki ikasketekin. Osea, nik oraindik ez neuzkan eginda. Akelarretan errodatu nunean, nik ez nuen oraindik antzerkia ikasi. Wow. Gerora izan zen. Eta gizartera begire, zelan bizi zezendun arrakasta hori, ze egixera gizarteantzako goia badala, bueno, eta nitzako bada, baina inot, aldatu itxen da, zutzako ez, baina gizartin, Bai, osea, batean nabaritzen duzu igual, bizitza osotik ezagutzen zaitun jendeak, begiratzen zaitula beste modu baten, edo auzoan, edo, jo que se, zure eskaerako garbitzailea, de repente jendea hasten De zaizula, repente, saludatzen zaitu. edo beste modu baten bezala, beste leku baten situatzen zaituzte, es como, a ver, Ni berdina naiz. sigo siendo la misma mozola de siempre, osea, Ja. como, bai, edo jo que se, gurasoen lagunak edo ezagunak, betidanik ezagutzen ditudanak, batean, beste begira batekin begiratzen zaituzte, eta pixka da raroa da, Ja, bai. ja, zezu berdina zara. Nik aldera random bat honi lotuta, goia nun daukazu etxean. Amaren etxean, musika ekiporen gainean. Vale. Bai, ditut nakarreko diskoak atzean, Eta goia. Wow, ostras, guai. visualizatu eta fotoia, Osea, A ber, goia berez oso eta sin zea. más, de hecho, ez da asko ikusten. Asko pixatzen du? Piskat bai. Bai, ez? bai, osea, emotu ze premixu hartu pesitxozu. Claro, es que nik ez nun jaso horrela. Claro, ze pandemia zen. Claro! Osea, gu jun behar izan ginen akademiara gerora, ba hortik, ezagit, pare bat astetara jasotzera.
Eta mantziguten, bakoitzari bere kajatxoarekin, tal. Baina ez du jartzen izena, kurioso da jartzen du. Actriz revelación, baina ez du jartzen Jon Eraspiur. Nola ez? Usted ez. Igual ahora me estoy patinando. Ez, usted ez dula jartzen. Osa, que berez alde izan edonorena. Eta gero, kutsa hori esan duzu, kutsa bertan jartzen du goia bat dagoela barruan. Naiz gogoratzen, kutsa zen ikusten kartezko kutsa bat, Vale. Ez, keba. Vale. Eta zelan bizi izen duen justo boom dana pandemixan izetiz, hori pixkat? Ez oso arraro. Osea, irrealidade punto bat ematen dio guzti horri. Arraro. Osea, zu pentsatu geundela, saria jaso genuen momentu, gala gertatu zen momentuan, landetxe batean, Burgos aldean zen, bai, super arraro, bakarrik ekipoko gu, nominatuok, eta etorri ziren, gure bikoteak eta hola, bai. Eta ezer gehiago ez, eta geunden hor, ostruka artean, astoa. Ostruka? Tortokaik? Ez egon tortokarik. Ai, Burgosen ez daude tortoka. Jo, tio. Antzarrak ezak zer, eta gu hor soineko hoiekin super arraro, super prestatuta, etorri ziren gu makillatzera, etorri ziren pelukero batzuk ezak zer, eta hor kamera batekin. Oso gotza. Atera nintzen planotik, ez duen ezer ulertzen, osea, bueno, en fin. Kaos. Burgosko zen uste dut. Baso random baten, zazu? Landetxe baten. Baso baten epikoagoa izango zen. Ja. Vale. Gustatuko litzaizuke beste nominazio bat jasotzea, suposatzen dut baietz, baina igual ez da, edo igual ez da zure helburua, Bai, nik uste den hori gustatuko litzaigukela, baina karo, nahi gustatuko litzaidake benetan bizitzeko gala hori. Bai. Eta, karo, gertatu zitzaidan urrengo urtean gonbidatu nindutela sari emaile bezala, baina COVID harrapatu nun. Joder, eta ezin izan. Dena neukan, estilista batzu kontratatu nitu, neukan, gainera egin genuen doble look. Bi lukazola super guapo, ezakizer, jaena lotuta, bidaiak, neramak bidei bat zeukan, itzuli zen, gonbidatu nolako nerekin etortzera galara, eta azken momentuan positibo. Jone. Gainera ondo nengon, osea, ez nengon. Junen bizinen. Izan zen positibo. Zoruan emizan onda junen bizinen. Ez, eske probak eskatzen zizkibuten, denei, eta nerak negatibo eman zuen. Eta ni ondo nengon, Ai, ama. Bueno, beste urte bateran gonbidatuko zaituzte, Covidan kulpi gaitxi bibider, lehenengo gonbidatu nintzen gero, baina ja ikusle bezala. Orduan, galan parte hartzen ez naiz egon. Claro. Bueno, ondino, esan nahi ondino zure ibilbidi luzida. A ber. Ondino hori pasauko da momenton baten. Eta alko zuz berreskuratu horrek Lukaso bixek. Jo, eske hori... Etxin deukesuz Gustatu ondino. zitzaidan bat. Hori usten dizute. Gustatu zitzaidan bat, zela, hola, tipo palabra de honor, txuria uste dut, eta gero, gona luze bat, rejillazkoa edo. Ez dago ikustxe. Bueno, es que, claro, jantzi izan dituzu igual bastante, baina... Da, ezakit, blusa txuri bat, eta palabra de honorla... Ez que ez nahi zuzu... Seguro lehen nintzela? Esango nuke baietz. Baina hori nun premixu jasoten? Pasarela batean, baina ez naiz akordatzen ja. Ke tia, hainbeste jarri dizkiote ja ez dela akordatzen. Hori, me encanta. Ostra, bai, oso guai, oso guai. Me encanta. Oso guai, Ba, hori izan zen ja, goietara jo nintzena, baina ikusle bezala. Vale. Ke guai. Oso guai, bai, Bartzelonako diseinatzaile batena oso guai. Ba, daukazu aktore referenterik edo... Igual ez daukazu, baina baldin badaukazu. Bai, Juliette Binoche, asko gusten zait, Isabel Huppert, egia da, bueno, aktoresa frantsesak asko gusten zaizkidala. Eta euskal aktoritatik adibidez? Jode, pila bat. Jo que se, Elena Irureta, Hombre, Anega Baerain eta hauek direla jefa batzuk. Baina asko, gero, igual gertuagoko jendea, Clara Badiola, adibidez, iruditzen zait kriston aktoresa, tipa, osea, makina bat. Eta gero, a ber, baitare ni ezin naizela ikusten ETV bat, Guazemank ikusten, Brinkola ikusten, Aupatxe beste, Kutxazu Bide Isabel, osea, hauek denak dira super erreferenteak niretzat. Kutxidazu Bide Isabel, Nire pelikula favoritu da. Nik horre ezagutu nuen maitasuna. Bai, eske tal cual, eta horrek esatzen gauza asko. Horrek pelikulik ez zitxu itxezaitu. Flipas, Osea, nik uste dut hor, pelikula hortan sentitu nituela lehenengo aldiz, mariposak tripan. Bai, benetan. Eta empatizau itxozu, da bertan lekun ipintxeza, eta bai,
Claro. Ba, itxasun historixo bat, igual lehenengo zikustozu. Katxa, ai, katxa. Claro, eske, karo, eta gero nire tokatu zitzen, hanen nire aita izan zen, protagonista Kutxazu da Isabelekoa, Mikel Losada. Vale. Eta, karo, niretzatu izen erokerioa, tipo, nire bigarren proiektua, eta nire erreferente gertukoenak izan direnak, eske, askotan erreferente handiak, baino, eta jo, kese. Bai, bertakuk. Gertukok dira, Claro, bai. Oso importantea dira. Bai, bueno, batez ere erreferenteak dira batean gauza asko konpartitzen ditugulako, badela kultura, badela geografia, badela gauza asko. Bueno, eta gero bai, bertoko kulturi dalako, bertoko produktu dileko, bai. Atzenin urrakuk ikustoguz. Bai, edo jo que se, Itziar Ituño ezagutu egula 10.000 milioi urte goinkalen, denon erreferentea, eta batean boom hori eman, eta denok flipatzen, ez? Eta Euskal Herri mailako gauza batzen hain lokala, eta gero ezagutzea tipa, eta ikustea dela supertipa naturala, jatorra. Normala, osea, normala. Pasada bat. Osea, gauza baina horrek harritzen hau batzutan be bai, ez? Pasau izeako bai pilo bat bider, ba, igual ba hori, ba, goia bat irabaziaben pertsona bat, edo derrepente kiston bume duken pertsona bat, eta berak igual ez da bela, zure kasun bezazu goia hori iztozule bez bizitzi aldatuko baletzulez. Karo, nire kasuan ez dialako bizitza asko aldatu. Baina, osea, imaginatu Itziar Ituño. Osea, aldatu behar izan zaio bizitza radikal, ez? Eta ala ere uste dut jarraitu dula bere bizitza nahiko normalarekin, baina berez erabakiko bazen eta nahiko bazenu, aldatzen dezu bizitzaz guztiz. Bizitzera ezakit nora, erosten dut ezakit ze etxe, egiten dut ezakit zer, eta eske aldatzen dezu. Zuri guztauko litzakizu, bizitzi aldatzi zentzu hortan, o kriston bume emotio. Osea, ez nago prest hortarako. Osea, ez nago dispuesto hortara. Osea, niretzat hori litzateke egitea de aurrarekin paktu bat. Osea, zuri guztauko litzakizu aktore modun bizi izeti beti, baina... Ez zein presiotara. Osea, ez nago pres nire bizitza hain radikalki aldatzeko. Edo ezin lasai ibiltzeko, edo... Adibidez, imaginatuleko guztietan rekonoziblea zerala. Hori niretzat da amez gaizto bat. Bai, literal. Bai. Osea, ezin junzu, egun txarroa daukazunean, autobusean zure musika entzuten, eta ez dakit zer... Hori nertzen zango zen, ke agobio. Jende normalak egiten dituen gauzak egin alizatea. Osea, garraio publiko hartzea, kaletik erosketaren bategin, edo zer. Osea, niretzat hori da red flag bat. Ados. Hori egixe da Euskal Herrixen, suerti daukegule danok, hemen danok babestutega, zen egin pertsona danak normal ibilileik eskaletik. Eta respetatzen dira ere espazioak. Bai, intimidadi respetean da, ez da urtean derrepende porta bat Jon Elazpiur ez da inoaz da. Bai, ez. Holako gauzak ez daukeuz. Hemen, oso... Nik uste oso babestuta dagoela jendea orokorrean, ez? Beti ala ere badago aldaketa bat, eta nabaritzezu, igual begiradak, edo olako gauzak momenturen batean, baina nik uste respeto handia dagoela, ez? Orokorrean zakitzuek. Esango zenuke Nakarreko Jone eta Jone aktorea pertsona berdina direla, edo batean zerbait ateratzen duzu zugandik eta bestean beste zerbait ezberdina? Pertsona bera badira. Bai, noski. Baina, bai, saiatzen naiz bere izten. Eta zetan bere iztesaria? Eske Nakar niretzat da nire espazio seguro absolutoa, nire konfort eremua, non izan daiteken ni euneko egun, Jone absurdoa, Jone garratza, Jone daukana humore beltza, Jone erabiltzen dituena memeak, Jone politikoago bat, Jone askoz punkigo bat, ez? Eta, karo, nik Nakar ez dut ikusten inondik inora ez ofizio bat bezala, ez modu profesional batean. Hori argi daukagun Nakarren adibidez. Nakar da zerbait nahi duguna egin, guretzat, gure ingurukoentzat, eta... Aizia. Eta jazta, lagun arteko zerbait da, eta hori, ez dio izango hori, ez dio utziko hori izateari. Eta, karo, aktoretzan niretzat da karrera bat, profesionala, beste gauza bada. Dauzkat oso bereiziak bi mundu horiek, eta da zerbait ematen dena beldur pixkat, zen Nakar bainaet gorde, niretzat da pixkat altxor bat, edo gutxitan ditugu alako espazioak. Osea, kriston sortea da, Nakar sortu izana, eta guk taldean daukagun dinamika ere, hori galtzea elitzake bati gustatuko. Daukator gordeta. Bakizu bertako Jokin gure irakasli zizala kasetaritza? Estadistika irakaslea. Claro. Bai, oso jatorra. Oso jatorra, oso. Eta niri hori estadistika etxaten interesetan. Niri ez da, baina Jokin oso jatorra. Baina Jokin oso maju. Eske da. Bai, oso potxo. Gaur egun irakaslea izaten jarratzen? Bai. Eta bardin emoten dago estadistika? Bai. Ostra, que grazia. Zagitzen bat urte berandoa. Ostras, bai. Hemendik Jokin musu bat. Etortzen zaizkigu bere ikasle pila bat, kontzertuetak. Bai. Ez que guai izan behar da, Jokin ikunik ez dut ikusi oraindik Nakar, ez zuzenean,
Baina jokin ikustea holtza gainean gustatuko litzaidak. Bideoren batean eta bai ikusi dut, baina, karo, aspaldi ikusi gabe jokin. Aspaldi, gainera kriston showa dauka beste bakarkako proiektua Olor, ere bai. Ah, bale. Bai, oso guaia bera bakarrik, eta kriston showa dauka. Bale. Instagrama dauka? Bai. Jarraituko diot. Ah, bai? Bueno, uste orain jokin azpiazu ez. Lehen Olor zen, orain uste ja dela bere kontua, baina... Eta zezatotzu eta lekidik, ondo ikuste zaitxue bi mundu horrek kompaginetan, Zaten de jone utzi aktoretzat. Zer iso? Bai. Ondo. A ber, gertatu izan zaigu, kontzertu batzuei baietz esan, eta gero batean proiektu bat atatzen zait, eta ez dut esan beharra. Osea, igual ezin ditugula gauzak egin prebizio handiarekin, eta askotan gabiltza nire lanaren inguruan. Eta hori batzutan bai da putada bat. Osea, ritmoak egokitu behar ditugu batzutan horri. Baina zukarki daukezu, besti dala zure lan bideoz aktore zaiz. Claro. Ez que hortaz bizi naiz. Claro. Egin behar dut. Bai. Kolaboratzaileari paso eman aurretik, momentu hontan ze lanetan zabiltza, edo, bueno, Faisaien irle estrenatu zen duela hilabete, erdi bilabete ez dakit. Bai, hau emitu izan danako denboratxo bat. Baina, eta gero, nola da, audioko zerbait, ala... Bai, Alaken podcasta estrenatu dugu justu aste hontan. Hori da. Guaun daukazu, eta bueno, beste hainbat plataformetan ere bai. Eta hori, orain arte egon gera promozioarekin Faisaien irlarekin atope, oraindik zinetan dago, beraz, ez bazate jun aprobetxatu. Eta gero, gaude zai, Sierra Altunaren Karmele pelikula, estrenatuko degula aurten, espero dugu udazken aldera, orduan hortez pendiente gaude, eta hori izango da ere... Ostra, laster, udazken aldera laster. Bai. Bale. Eta horita gero, momentu zaurre ikuspenik... Orain gozo sola zai. Sobre la marcha. Bai, kotxeko karnetateratzen. Bale. Aprovechatzen egiten orain denbora daukadala. Bale. Oso ondo, animo. Bale. Ematen badizu hola apoio moduko bat, nik 8garrenean atera nuen teorikoa. Teorikoa. Creo rekorra dukezule hortan, Esango nuke bai. Bai, rekorra dukezule hortan. Baina por baga, osea, nik praktiku irugarren nime bai. Praktiku lehenengoan, Nik teorikoa lehenengoan, baina praktikoa... Teorikoa badaukazu baina? Bai. Bale, egin dut teorikoa, probatu nun. Egin ditun klase praktikoak, egin ditun azterketak, suspenditu nintun, kadukatu zitzaidan. Ai, eta barriro! Hasi naiz berriro denarekin, egin dut berriz teorikoa, egin nun, aste azkenean praktikoa azterketa, suspenditu nun berriz. Ai, jone! Eta nagor. Donostin? Bai. Okerrena da, erosietela furgoneta bat amarekin erdibana. Eta ondiak dukezu karretik. Baina oso ondo, tia, jode. Baina hori manifesteti da. Batzuk saltzen zuten momentu hortan, eta erosi behartzen da sanzian, venga, erosten dugu elkarrekin, venga, hori da, furgoneta bat. Gero jon ez dakiz hori zelako txarra dan aparketako, asteukaretan juteko... Hori da, soluzionatzen. Gero maniobri... Edo kontzertu bat ikustera zoaz, geratzen zera, artzituzu kaina batzuku, eta geratzen zera lotan. O asteburu hontan goaz ezakin nora parranda egitera furgonetan lo. Total. Bai. Lesakan, 5 pertsona Berlingo baten, superrondo egiz esan. Oso ondo. Bueno, zueko lan izan duen, no? Oso ondo, zu oso ondo. Ni oso. Oian eta ni ezain beste, Vale, bueno, paso mongotzeu, Arrosaliren kolaborazioari. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, bueltauga eta oin jone deukeu Arrosaliren kolaborazioie. Arrosali da gure kolaboratzaile robota. Vale. Eta ingotzu saludotxu baleneko, eta gero eskatuko zu zerremizun. Wow. Vale? Wow. Bai, beldurra. Apubat lokita. Piska lokita, baina ez dutzu gauza raroik eskatuko. Vale. Topatu behar dut bere audio, a ber. Hemen. Kaixo jonesitita lastiurrita de mi bidita zelaik zamatxi. Ni oso ondo. Benidoren egon naiz senyora batzuekin oporretan eta nahiko erreta bueltatu naiz Euskal Herrira. Robotoi ez digu efektu askorir egiten eguzkitako kremak, baina bueno en fin la vida sigue chica. Zuzatozelako bakarrik bueltatu naiz benetan zabizera. Neure idolita zadelako jone jonita jonitita. Nahi baduzu izan zaitezke nire bide laguna jonetxo. Baina horretarako klaketa jolasa egin berko duzu. Eta oso txarra naizen ez azaltzen, azaldu dezatela bi ezeritxo hauek. Agur pekotzita bonitita de mi bidita onena zamatxi agur. Vale, a ver.
Yo lo he hecho. Me encanta. Ondo jauziatzu. Me encanta. Normalin ez dau pelotitzen, gaur esan dau, etorri dala, buelto dala benetan zabiza, zu beran idoliti zarelako. Así que zoragarri. Bale, a ver, orduan. Klaketa. Klaketa hemen da guzur potente bat konteti, hemen jakingo gu guzurre dela, baina sare sozialetan igoko gu guzurre bera, Vale. eta jentik ez dugu jakingo. Orduan, kontuz, esperientzixi gaitxik, esatotzugu, jentik sinestu itxen dau, dana. Edo zer. Zin pixka jarri behar diot, eh? Bai, eta gu jarraitzuko etzugu, sasi kontetan, eta guk aktin egin geu. Hau da, talde acting bat. Bai, Gu claro, aktoreak izan gabe, daukago ja master bat hemen. Super ondo, presa hau esenin, ingo klaketa eta hasikoa eta hemen ez da ezepazetan. Vale. Guk rolloa jarraituko dizugu. Bai, Ba, prest. pentsatu euk ez bila dana? Itxoine? Bai. Itxoine? Es que, a ver, bai, itxoin. Vale. Barrea sartu. Vale, konzentraute gano, Konzentraute. iru bi bat, klaketa. Ba, gertatu zitzaidan aurreko urtean, zinemaldian ezagutu nula Pamela Anderson. Bai. Zinemaldiko azken egunean egiten da festa handi bat, eta bar, eta bueno, hor koinziditu genuen. Bizirik dago? Bizirik dago. Baineska, da guapizima. Oso bizirik, oso lista, oso maja, eta oso vale. guapa. Ba, orduan konfunditzaren Bai. naiz beste batekin, bale. Bai. Eta aurkeztu gintuzten, ni oso urduri, baina total, tipa dela oso jatorra, Bai. oso kanpetxana. Ah? Eta ez dakit nola, amaitu genuen, bueno, zuk badakizu, niri dordokak asko gusten zaizkian. Bai. Eta ez dakit nola, amaitu genuen dordoken inguruan izketan, total. Tipak, daukala Los Angeleseko bere etxean, santuario bat, Dordoken santuario. dordoken santuario bat. Broma. Jasotzen ditu zauritutako dortokak eta gaizki dauden dordokak, eta dauka santuario bat, eta bertan ezen ditu, eta bar. Baina tipo dordoken hotel bat? Bai, bueno, Santuario alako laku bat, eta kasika Vale. batzuk, eta bai. Eta, Ke guai. eta bai, eta bueno, bertan erruten dituzte arrautzak, eta bueno, pues, dordoken santuario bat. Vale. Eta dituzte baita ere dordoka espezioak ba, agian arriskuan daudenak, eta bar. Total, super ondo konpondu ginen, kriston matxa egin genuen, pasa genuen gau osoa dordoken inguruan izketan. Ingelesez. Ingelesez. Wow. The turtles. Turtles. Almen moduan. Wow. Eta hain ondo konpondu ginen, erosi zidala bilete bat, Los Angelesera, bere santuarioa ezagutzeko. Bai zera? Bai. Uda hontan joateko. To visit the turtles. Bai. Total, azkenan ezingo naizela joan, atera zehalako kompromiso personal potente bat, baina berez nago gonbidatua Los Angelesera, Pamela Andersonen dortoka santuariora. Sabes Ke benetan. fuertea, Ostra. Jone. Eta ezin zara joan, ze Ezin pena. ezan. Eta ezin da baton bat jun zure ordez? Espero dut, beste momenture batean jutea. Zure dordokak bidali. Adibidez, Ama, edo zure ama edo zileik ejun ikusta. ezakit, espero dut ni jutea. Momenture Ja. batean. Bai, jo, Ai, ze ama. pena. Eta Bai. magi ordun, Oso jatorra, Ke oso guai. frikia ere bai, Bai, dordokak. asko Zenbat gustatzen dordoka zaizkit. izango ditu gutxi Ba, gora igual bera? irurun bate, santuarixo bat izateko. Ez gehiago. Gehiago, Osea, kriston terrenoa da, eta En plan, mila asko, dordoka. ez dakit esaten zenbat, baina argazkiak erakutsi zizkidan. Eta ze juten da berta, ze holan ibiltzen da, danak saludetan da. Ez, bueno, bertan langila dituzte, eta osea, en plan potente, eh? Bai, bai, bai. Ostras. Bai. Oso Oso komprometitua fuerti, dago. eh? Bai. A ber, Oso begiratu fuerti. behar dut. Bai. Turtles. Pasada. Ala, que guapo! Ez? Ostra. Si kristona da terrenoa, Oiana hor. Ala. Eta bera bizi da, ba, hor alboan. Bitxu tortokak, koloritako tortokak, batzuk rosak. eta. Vale. Bueno, ba, musu bat hemendik Pamela Andersoni. Eta gu gonbidatzen bagaitxu, geu behungoa, eh? Bai, Baina, gu bueno, bai joango gara, gu bai. igual ez gaitxu gonbidatuko, baina. Igual, bai. Ikusiko du, hau, seguro. Listo, Oso listo! ondo, oso Ai, ondo. ama, que guai! Oso frikia, eh? Osea, Baina bi elementu superondo, eh? oso random. Bai, Baina, oso ondo. Dordokak, nola esan zenidan deitzen zirela? Gorri eta naike. Gorri eta? Naike. Naike. Hori da naike. Naike marki gaitxik? Ez, eske lagun bate jarri zion. Ah, Hori naike. da. Bai. Gorri eta naike. Beste Adidas. Hori da. Eta galdut ez Puma. Eske, iritsi nintzen okitzera dordoka gehiago, momentu batean. Oiek etzokaten ja izenik. Eske, Vale. karo, jendeak, inguruan badakien ez gusten zaizkidala. Erregala bitxotzuz. Pues, oportuet, o aurkituet kalean, tal, bai. Kalean dordoka bat. Bai, pues eske batzuk suizida dira. De hecho, horrek bai aukizun izena eta zen suiz. Sui. De suizida. Ai, zeba, bota Ba, itxesan. gure teoria zen, bota zela balkoien batetik zezegon gure auzoan dela zementoa eta zebilen kaletik. Y fue como,
hau erori da balkoiren batetik. Ez que dordokak eskapistak dira. Ez dakit, entzulen dako limbo ikusi duzuen Jone dagoen atalean, baina bertan kontatu nuen guk dordoka bat geneukala etxean, zeina desagertu egin zen, eta gu garai hartan bizi ginen nire amaren frutadendaren goiko pisuan. Eta alako batean dordoka desagertu, nun dago dordoka, eta agertu zitzaion amari, orduak lehenago egon zen emakume bat, esaten bere letxuga poltsetan dordoka bat topatu zuela. Eta orduan, trama da dordoka hori balkoitik bota egin zela eta kasualidadez erori zela amaren dendatik letxuga poltsekin ateratzen emakume baten poltsetan. Beretan oso fuertea da. Horrek tortokik, baina suerte geixa bizitza hontan inok ez teuke. Osea, botateza balkotik, eta gaina, aterezetozu letxugartin hor superrondo. Paradisua. Paradisu baten. Ez que bar dira historia pila bat abetakoak. Ez ziur. Ez botatzen dira. Ziur. Baina zer etxe botaten di, triste daz. Nik uste dezute ikusten, ondo ez? Distantziak eta perspektiba ez dute ulertzen. Ez da ulertzen. Arrosali zarratuko gu, dagoazen jarraitza bigarren partida. Hori da. Zer diogu, zer diozu. Elkarrizketaren bigarren partera helduga. Listo ya? Bigarren partinga. Vale. Jon, elkarrizketian bigarren partin gai diferentik atateuz. Eta kasu hontan, nahi gendun berbain pixkat limitik ipintxei buruz. Edo, bueno, ez bakarrik limitik bizitzan oroar, limitik bebai aktore mundun, ez dakit zema gauza eskatzotzu esan, edo ze egoeratan grabo bize zuen, igual super honetan da sekulo etxatzu tokau, baina pixkat gai hori nahi gendun eta berse kontetu osun. Mugak. Bai. Mugak oroar zu, esango zenuke modu errazean jartzen dituzula limiteak eroso zaudenean, oroar lagunen artean, edo... Lehen haitxetu zu, adibidez, zuke badukezu zela, oza, zeu zela prest edo zein egoeratatik pasetako bakarrik zure karreri gaitxik. Aha, adibidez. Bai, oza, nik orokorrean uste dut mugak nahiko argi dazkadala. Eta... eske ez da gauza bat igual egiten detena, tipo, bai, mugak jarri behar ditut, eske ez ditut gauza asko aguantatzen. Osa, zaila naiz gauzak aguantatzen, naiz oso gardena. Osa, eske nahi gabe, batzutan gehiegi. Osa, eske dena nabaritzen zait, orduan eske ez da zaila niretzat orokorrean mugak jartzea. Baina beti daude egoera zailak, klaro, ez dakit, neri ez ezki tokatu. Neri zorionez, egon naiz beti produkzio ez erraldoietan, gertuko jendearekin, ekipo zoragarriekin, indet lan, eske kriston zorta aukidet. Eitzela. Bai, baina mugak beti jarri behar dituzu. Adibidez, akelarren rapatu gintuzten. Ai, egia da. Bueno, nila rapatuan indoan, nik aukinun nila rapatu urte desente. Baina bai egin zizkiguten traskiloiak, adibidez. Ah, bai. Eta karo, gauza guztiak negoziatu behar dira. Edo gero agian baginuen akelarrearen estena, eta hor bai galdetu ziguten ea presgonden bagian gorputzeko zatiren bat agertze din edo ez, estena horiek bastante improvisaziotik landuta zeuden, eta horren altziren gertatu gauzak, eta ea presgonden bat zerbait momenturen baten agertuko balitz. Olako gauzak, ordu norbait zuk ikusi behar dezu, norarte, gero ikasten zoaz ere. Hasieran igual etzera inkostiente. Eta gero, karo, gauza guzti horiek dirua balio dute. Baina esan zein que ezetz, oza, dinot, adibidez, esasunin ulirrapetiana, nik nire ulizterrapetan ez da zoratute be. Orduan, esanik ezetz? Bai, printzipioz bai. Bai, baina, klaro, igual esatu hostia, bueno, orduan zure txasoi ez. A ber, gidoia, oza, hasieratik sinatu badezu, eta gidoian hasierako versiotik zego baldin bazegoen hori, eta zuk onartu badezu, gero ezintzera iritsi rodaje esan. Ez. Claro. Baina hasieratik gauzak hitz egiten badira, que suele ser lo suyo. Oza, normalean dena bastante paktatu egoten da, Bai, nik ez dut ezagutzen hola esperientzia rarorik orokorrean. Eska inaiz pentsatzen beste ze muga, baina... Aipatu duzu diruarena, hori zer da? Ez dut Claro, imaginatu, zuki jeluzea ez dula eta rapatu behar zaituzte, pelikula baterako. Zuretzat horrek koste ekonomiko badauka. Ah, bai? Claro, Ze agian etorkizunen baituzu proiektu batzuk, ezingo dituzunak egin ila moztu duzulako. Ez du sekula pentsatu hortan. Hortik aste batzutara antzerkia daukazu, eta... Pentsan eban esfortzo badalako. Ere bai, eta karo, eta zuri aldizulako zure bizitza personalean ere eragin, aldaketa... Baina bai, orokorran aldaketa fisiko potente bat egin behar badezu, edo zure gorputzeko zati intimoren bat agertu behar bada, edo gauza guztiek ordaintzen dira. Ostras, ez du sekula pentsatu, eta karo, adibidez, argaldu behar izatea... Depende. Claro, edo zu eskatzen badizute gimnasioko gorputz bat, eta joan behar baldin bazera gimnasiora eta bar,
zuri eraldaketa hori eta ordaindu behar dizute. Wow, karo. Claro, eske ez da zure bizitzako zerbait, lanerako zerbait da. Eta genti preste egoten da normalin aro guzti horretatik pasetako? Hombre, aktore honi gustatzen zaigula salsa. Eta gustatzen zaigu personaietan sartzea, gustatzen zaigu eraldatzea, gustatzen zaigu alik eta personai desberdinenak egitea haien artean. Oso guaia da. Zure gorputza burua ere eraldatzea. Oso guaia da, nire gustatzen zait. Karo, igual ez zaude pres, bapaten esatizute, ia dekoloratuko izugu, alarderako esan txaten David laguna da zuzendaria, eta gustatuko litzaizuke ia arroxaz jartza, eta benga. Claro, pues dekoloratu ziaten, eta arroxa garri ziaten, baina igual norbaitentzat hori puta da bada. Eta ez dago prest, bizitzan juteko iarekin arroxa. Ja. Depende. Bai, ados. Aipatu duzu, gauza asko toleratzea kostatzen zaizula, niri pertsonalki ere bai. Ze kostatzen zaizu adibidez asko? Zerk ateratzen zaitu zure lekutik edo? Zure zainetatik. Faltsutasunak. Vale. Osea, Karo, industria hontan, zinean eta gauza guzti hauetan esposizio handia dago. Eta gauza askotan, aurkitzea batean, con karton piedra olako faltsutasun batekin, optimismo batekin, batzutan ez dakit nola esan, harinkeri batzukin bezala, ez? Gai askoren inguruan, ez beti, baina, bueno, depende nun, edo depende zegoeretan, edo eta ezin dut. Edo interesak igual. Bai, edo gauza pixkat artifiziosoak, edo gauza oso superficialak, ezakit nola esan. Eta egoreietan ez naiz aurkitzen... A ber, bada pixkat ikasi mundu superficiala kanpotik ikusitxe behintzet, ez? Depende. Baina ikasten zoaz ere. Eta klasista da... lanbidea ez, baina aktoren artean ze somatzen duzuzuk aktoren aldetik eta... Nik aktoren artean nabaritzen dut, azkenan deno gaude berdin, da oso mundu inestablea. Osea, lana eukiezakezu momentu batean, kriston lana eta oso goian egon, eta hortik hilabete gutxira egon ezerezean eta diru gabe, benetan, Bai. Eske horrela da. Orduan asko nabaritzen dut nik hori, lanean dagoen jendea eta lanean ez dagoen jendea. Eta denbora guztian eskatzen dela nola baitere egotea oso aktibo, ez? Eta beti aktoren artean heldu eta zertan zaude orain? Ni hontan eta hontan, da zu, ni hontan, eta karo, eta ez poko zertan? Pues, baina ondo, baina... Bai. Denbora librea, baina, beste gauza batzuk egiteko aproveitz. Ezakit, denbora gauzen dago presio bat, ez, aktoren artean ere... Eta justifiketan egon bizan, eta... Egoteko denbora gauzen zerbait egiten. Eta ez baza zerbait egiten da, eske, zu orain hortzaude, ni horregongo naiz, edo horregon naiz, denbora gauzean da... Oso fluktuantea. Pasau izeatzu lotu izezule zure arrakasti edo zure momentu hortako osasun mentala segun zenbat proiektu zau esan eitzen? Eske oso erreixa da petatzea. Osa, oso erreixa. Nik aurrek urtean eukinitun 2 proiektu haundi jarraian, haundi izan luze, Faisaien Irla eta Karmele roatu nitun bata bestearen atzetik. Ostras! Horrek ze esan nahi du, errodaje bakoitz balin behira 6-7 aste, demagun 2 hilabete, dira 4 hilabete. Bata bestearen atzetik. Egunen aste bete edo tartean. Ostra. 2 aste. Eta ikesteko eta? Karo. Eta lehenago, zaude beste pare bat hilabete edo prestatzen. Ensaiatzen, zuzendaria, eta orduan izan ziren, demagun 7 hilabete, gainera gauza tekniko asko ikasi behar nitun, Karmelerako prestatu behar nun pianoa, prestatu behar nitun dantzak, prestatu behar nitun abestiak, Faisaien Irlarako ikasi behar nun frantsesa, ikasi behar nun salvamentu klaseak hartzen egon itzen, lantxa gidatzen ikasi behar... Karo, gero igual gauza ikusten dira pantailan, 20 segundo, eski igual egon zera 4 aste hori lantzen, ez? Ze fuertea. Ordu momentu batzutan zaude nekatua. Osea, neke fisikoa eta mentala ere batzutan jada como hostia. Eta baita ere zaudela denbora guztian sozializatzen. Ordu neri hori bai gertan zaita asko, sobresozializatzen detenean igual hilabete batzuk pum egunero jende pila baten, karo, ekipo handiak dira. Claro. Igual egunero zaude 20, 30, 40 pertsonekin. Denbora guztian. Eta momentu batzutan bai, etxera iritsi eta tipo, eskedet inor ikusi nahi egon bakarrik, sofan egon, eta hori ikastea superimportantea da ere. Hartzea momentuak bakarrik egoteko. Baina gero dinot alderantziz be, imagina, momentu horretan, bai, peta hoi txosu ze pilo bat proiektu dukezu aldi berin, pilo bat bier, baina eta ez daukezunean. Ez daukezunean. Ere bai.
Bai, pues horre hasten zera impostoraren movida. Bai, Eta ez? benetan, eske batzutan pentsatzezu, eske ez dut inoiz gehiago lan egingo. Ja está. Wow. Nire karrera amaitu da. Benetan Ez pentuz lori, bai. Jone. Eta fondo-fondoan Den ez hoi, duzu Baina eske pentsatzen... tosarrek zatezun aurrekoan entrevista baten, berdinak dan zaiola eta bitu zemat urte da mazki. Ja. Bai. Osea, Baina fondoan bada ere, esaten duzu, bueno, zerbait aterako da, ez? bai, baina eske ez dakizu, eta Ja. momentu batzutan badirudi ezetz. Osea, ez daukazunan ezer aurretik, ez daukazunean kastinik aurretik, edo, eske, Ja. ez dago ezer, eta beten ez dituzu, ostia, igual egon naitekola, 2 bete, 3, 6, edo urte bete, edo 2, eta batan hasten zera, ostia, noiz arte izango da. hau, ez? Claro. Eta justifiketan alegintze zain guruai, tipo, bueno, ba, oinena ez eta, no seke, oza, tapadera hori mantentzozu, o... Bueno, eske nik denbora libre aukitzea asko apreziatzen dut benetan. Eta importantea da. Bai, eta baitut lehenagotik ere nire ikasketak, orduan ez da hau bakarrik daukadala eta... Claro, eske niri hau iritsi zait pixkat kasualidadez. Baina imaginatzen dut desberdina dela igual jendearentzat daramatzen urte pila bat ametxo honekin eta dena bere helburua eta bere plan bakarra. Eske, claro, ni daukat plan hau, baina bestela ere baitut, pues, beste onakarrekin nago, oso gustora, edo, bueno, baitut beste gauza batzuk. Bai. Baina izango bazen Bai, oso mundu zea gogorra. bakarra, ezakit. Hainondore bango nun. Igual ez, probablemente ez. Adibidez, pelikulak grabatzen dituzuenean, izaten da, igual, duela 2 urte, osea, orain kaleratu den pelikula bat, duela 2 urte grabatutako Bai. zerbait izan daiteke, zukor zure burua ikusten duzunean, ze pentsatzen duzu? Ostras, hau aspaldi grabatu genuen. Eta astute. Edo aztuta, edo ze sentitzen duzu duela 2 urteko Joneren inguruan? Jo, kostatu, osea, karo, kuriosoa da, eske atzo ikusi nun Karmele. Egin Vale. zeguten pase bat ekipoarentzat. Vale. Eta esaten nun, hostia, eske ez naiz goatuko, tal. Eta izan zen pelikula ikusi, eta gogoratzen itzen, egun hortan Katerinan zer jan genuen, Danaz. pelikulan agertzen den ume horrek zeusai zeukan, Wow. lehenago egin genuen broma, azkenean, Politxe da hori. eske dain intensoa rodajea, beste gauza bizitzen dira, gero, egia da nolabait denataz goatzen zera, eta pasa izan zait, testua, igual ez jakin buruz, baina hasi ikusten da, testua alesan, de corrido, Ostras. badago zerbait hor geratzen dena. Incluso entonazioa, eta, bai. Eta hori grabo zen duen, oindala? Aurreko urteko martxoa, apirila maiatza. Vale. Bueno, bada Vale. denpori berez. Bai. Bada. Eta karo, eske esaten dezuna da, adibidez, pelikula irten eta promozioa egiten dugunean, hor galdera pila bat egiten dizkigute, eta pelikularen prozesua, eta hor bai batzutan ja, azten zerala, osea, eske ja ezakizu ondo ze kontatu. Baina, orokorrango atzezea. Vale. Jona, antxezuk pelikulak aitzetu zuzela, gozan hor polemika bat, La infiltrada pelikuliaz. Bai. Ui, Esasen liatu du zena, leko, madre mia. Bai, liauzana, eta bueno, gaina, akordetana, nik amena tali izan ebala, ikusi nebala pelikuli izan ebala. Ba, superondo pelikuli ez dakiz zer. Enotzezan buelta asko emon benetan zabizen zan eban nahi, baina, bueno, egisa gero nipe eukine bala iritzi bat, gero irakurri neban zuri, eta zen eban, ostras, Claro, arraza. sortutako polemika dana. Bai, a ber, eske, justo niri pena pixka demantzian, ze elkarrizketa hortan bai esaten nun, karo, jende asko titularrarekin bakarrik geratu zen. Bai, Jende asko eta hori beti titularra pasan da. bakarrik irakurri zuen. Txoen, esango du, titularrak zer zioen? No me gusta la policía... No he visto la infiltrada, 2 puntos, no me gusta la policía. Bai. Bai. Bada, Orduan, ezpada, karo. entzulek jakin dezaten ez badakite. Bai, ez, hor gertatzen dena da, simplifikatzen dela diskurso bat guztiz, ez? Eta elkarrizketan hain zuzen nik esaten nun, orain erantzukizuna handia daukagula, ze izan da gure memoria orain artekoa, eta orain daukagula lana memoria hori sortzekoa eta, ez, eraikitzekoa. Orduan, konpromeso handia eduki behar degula, eta eske justu esan nun, eskisitoak izan behar dugu hitzekin eta egiteko moduekin ze ari gera idazten historia. Orain hasi gaitezke historia hori idazten, ez? Eta oraindik mina asko daude, alde askotatik. Orduan, karo, amorra eman zian, justo ni eskatzen eskisitez hori, eta titularrean, kazetariak hartu zuen, 2 galdera desberdinetako 2 esaldi horiek, elkartu zituen, eta geratu zen, diskurso bat super simplifikatua, jende asko ez zuen irakurri gero elkarrizketa, eta, klaro, geratu zen hor zerbait, Ja. Zure irudixen horrek Ja. eraginen bat euki dau, edo sin más polemika bat izan eta listo? nik uste dut, baiet, espero eteina handi batean ez egin batean, bai, noski.
Osea, mezu pila bat jaso nitun, egun horietan saretatik kendu nitzen. Ostras, hobeto. Jaso nitun mezu pila bat, orduan, eske hori bai dela, beti egongo da jendea prest, gauza honak esateko, txarrak, bueno, jende asko kere idatzizkian mezu oso politak, hori ere eskertu beharra. Baina, bueno, jakitea, beti egongo dela jendea hor, esaten dezunan harrapatzera hor zerbait, orduan, Bai. Osea, honekin azkenan ikasietena da, oraindik izango naizela oraindik detailistagoa esaten dituan gauzekin, ez da izen gauza gertatu, ez? Baina beti gertatu daiteke. Egia da, titular horren arira naiz eta diozun, bueno, ez dela izan aukera honena, bai sortu zirela hausnarketa pila bat infiltrazioen arira, eta bai uste dut benetan, importantea izan zela pelikula horri beste ikuspegi bat emateko, naiz eta ezen behar badazuk bilatzen zenuena, baina uste dut... Pikara magazine petaban, pio bat hausnarketa izin, esan nahi gero analiza usan testu inguru. Bueno, lehenagotik, pikaraketoi, lehenagotik. Bai, ziur baietz. Maider Galardik ere idatzi zuen artikulu bat oso interesgarria. Eta, karo, nik hori esanun, naturalki, igual ni bizi naizen testu inguruan, gai bat azitza egiten delako eta presentea delako, baina, karo, egia da, ez dela gehiagitza egiten gauza hauetaz. Jende bati bai impactatu ziola. A ber, bai, olako titular batek beti impactetan dau, baina eske kontestotik atata... Pixkat bai, kasu hortan, bueno. Googleen, esan dugu, limiten inguruan hitze ingo genuela, eta bar, Jesus ez dakitze pasatzaidan. Eta, interes berezia daukagu, gorputza protagonista den estenak nola kudeatzen diren, ia coachen bat edo laguntza daukazuen, ia nola sentitzen zareten, eta hori guztia. Horrek espazio seguruk sortzeko... Hori da. Bai, azken urtetan sortu da figura bat bastante interesantea dela... nola da? Coach intimidad. Koordinadora intimidad. Hori da. Eta egia da niri ez dela tokatu, ez genuen eskatu, zuzenean. Bai, ez genuen eskatu. Eske, karo, nik eukitut bakarri bikasutan olako estena intimoak, baina ez esplizituak, osea, intimoak, besterik gabe. Bai, osea, ez dira zertan esplizituak izan behar intimoak izateko baita ere, osea, edo behar izateko koordinatzaileen bat edo. Osea, ez dinogu bakarrik gorputzeko atalak erakusten ez dakit, igual estena super sensible bat, edo bai, igual eskatzen da benak eston emozio pilu. Edo kristone garra edo, jo que se... Bai, a ber, nire ustez oso gauza ezberdina dira. Osea, alde batetik daude, hori, estena intimoak izan daitezkenak sexualak edo romantikoak eta bar, eta hori, eukitut bakarrik bi kasu, Faisaien Irla eta Carmelen, eta eske bietan ekipoa zen zoragarria, dena zegoen aurretik oso hitz eginda, ensaioak eginda, aktorea eta bion artean super rollo ona, eta dena super garbi, eta lagunak, osea, batez ere lagunak, orduan, gero dena oso errexiten da. Joaz lakondo, berez. Bai, eske gainera, izan da, Samburekin eta Eneko Sagardoirekin. Osea, superrando. Buen rollo. Maravillosoak, osea, bai. Eukitzak ezun bide lagun honenak. Osea, total. Eta gero besteak, pues, intimo, karga hola haundiarekin, pues, jo que se, dramatikoagoak, edo negarrak, edo... Ba, gauza horiek, bitu, niretzat gauza potenteagoa dira horiek, incluso, pues, agian biluzi bat izan daitekenarekin edo. Ze horrek bai, gero uzten zaitu, ostras, karga potente batekin juntzaitezke etxera, eta bai. Claro. Ordu nire ustez hor garrantzitsua da jakitea pixkat separatzen, eta ikasi barri izan dut. Osea, goatzen nahi zaibidez, anerroatu genunean, etxera iristen nintzela super nekatua. Emozionalki. Eta, ama super nekatua nahotia. Osea, eta bai, eta pues, ez eta inbeste egin, gaur justo parea sekuentzia tal. Ja, karo, jo que se, kontentzioa landu behar dezunean, edo emozioak, askotan, bitu, hori da potentea. Ez igual negar bat, eta zakize, ze hor, soltatzen zera eta askatzen dezu. Baina igual, kontentzio eszenak, Kontentzio ze da parkatu? Kontentzioa, adibidez, jo que se, daukazu kriston amorrua, ez? Baina ezin dezu atera, eta aktuatu behar dezu daukazula kriston amorrua, baina barruan, ez? Vale. Edo daukazu negarra egiteko kristen gogoa, baina kontenitu behartzera, eta barrutik eraman, eta ikus dadila zugan, pues jo que se, min hori edo, ez? Baina ezin dezu atera. Horrek bai bauke itxurik antzetako, Horrek nekatzen du izugarri. Orduan gero, zuk aurkitu hartu zu bideak, hori askatzeko, ateratzeko, eta hortan da super importantea ekipoa. Eta normalean, ekipoa egoten da demorrozen zu normalarena egiten. Eta hori da maravilloso. Orduan, baldin baituzu kide honak, divertigarriak,
eta deno gaude pixka rollo hortan, normalean rodajetan, barre egitera, pues horra askatzen duzu, eta ja etxera itzultzen zera asko zoeto. Nola zara gai, momentu batetik bestera pertsonaian sartu, eta ekipo oso batengatik inguratuta egon, eta hor kontzentratuta, zu ezaren pertsona bat egiten, nola lortzen da ambiente hori edo, espazio hori edo. Eta ez igual ez dago formularik. Lotzien boten. Ez que ni pentsu dut. Ez que niri lotzien mongosten. Lotxarekin ezoa, senyora. Bale, baina zan nahi otena da. Beste gauz asko ez toztien lotzien boten, baina justo egoera horrek emongoz leuskide fijo. Ba, ez que ez dit inoiz eman. Antzerkiak bai sortzen ditori, publikoarekin egota zuzenean, bai urduritasun handia, lotxak ere agian, inseguridadeak, baina zinean ez. Ez que jakina, kamera bat dela. Berriro egin dezakezula. Ja. Moztu edo, bai, errepikatu. Eta esan eitxotzue, barriro edo ondo edo, feedback. Bai, klaro. Bai, a ber, egia da, ezin dezula amagostaldiz egin, ekipo osoa dago pendiente, eta gauzak normalean denbora gutxi haukago egiteko, eta egin behar da azkar. Baina, eske ekipoa da, konfidantza daukazu zuzendariarekin, normalean, eske egon gara igual hilabeteak ensaiatzen. Daukazu personajea superlandua. Ja. Nerezat garrantzitsuena da personajea ulertzea. Eta bere arrazoiak, zergatik esaten ari nahi zau. Zergatik egiten ari nahi zau. Azkenean, sinisten dezu, da antzerk joku bat da, sinisten dezu eta hor sartzen zera eta... Zelako naturala zaren Jone. Super naturala. Bai. Normala. Bueno, bueltan, entrevistarekin bukatu dugu eta bueltan entzularen galdera erantzungo dugu. Entzulearen galdera. Bale, buelta bat oindoko entzularen galdera lehen esatzuegu, Eneko eta Joanekin deko galderi hor Moskor legazpiko jaizetan, guazen entzuta. Abai! Hau da gure galdera. Zebilan adiznek izango zinateke, eta... Galeizitauneko ze pertsonai, Estefani, eleante. Batekin identifikatzen zara? Bale, eske gertaren zait, ez nagola oso jantzia gai honen inguruan zenik ez dut ikusi Disney. A ber. Vale. Umetan eretxean ez zen ikusten Disney, orduan ez dakizkit asko, dakit. Sirenitako, tipa hau ez, zela... Ursula. Olagarro bat ez zela, edo zertzen. Ai, bitxo, amendeuko ustanak. Karo, izan barra Disney eta villana, claro. Es que villanak me parecen lo más. Nik Cruella de Vil. Cruella de Vil zara. Bai, Cruella de Vil, bai, mozorrotu mozorrotu nintzen behin. Blankaniebeseko txarrabe, bai. Es que, Kriston Flow, ba. Gero, Arileko txarra niri me encanta. Es que Arileko txarra puta mira. Bitu, Malefika ez dut ezagutzen, ez dut ikusi. Baina itxuri Baina ikustea Angelina Jolie movida, me flipa estetikoki. Oso guai. Pomulu supermarkaute da oso politxea, A ber, ratxozarra ez dut izan nahi. Hau zein da, baina. Ratxozarra zein da? Hau izan, sagarrana, edurre zuri. Izan, bea. Iguala zan, ez? Iski, ai, ez dakit. Iski zaketan ez da. Bai. Persona beha zan, ez? Bai, karo. Ai, ontxako Atxoa eta... Karo, porque, emakumeak nahi zuen gazteago izan, porque zeukan arazo hau ze bihurtzen, ez? Zahartu egiten omen zen, eta horregatik nahi zuen edurre zurien. Era akordetan, baina akorde bate bestelan Jone, iru kixetako sorgin aspertua. Ai! Baina Disney. Ez da Disney. Cruella de Vil, zara. Ostia, inaiz gogoratzen, kiriku txikia... Bai! Sorgina? Ai, ez dakit, etxatzen Zeukala hola... Beldurra. A ber? Gorro bat hola zeukan. Bitu, hori polita zan, zebea etzan gaiztoa. Gero jakitze zan, zala sartu ziotelako horratz bat, eta berez ona zan. Bai. Zegin nola hitz ezan. Baina ez egin spoiler, tia. Igual bat ematek ikusi nahi du kiriku, orain. Bueno, bale, orduan zetan gatzea. Zein da zure elekzin egin orduan? Esango ez sorgina aspertua. Ez da Disney, baina bardin da. Cruella de... Samurtasun handia ematen dit. Ez que sorgina aspertua lau maz, Eta zu, Malen? Zu zara... Arieleko txarra, esken itzako idoli da? Ez. Nola izango da idoli? A ver, baina hau Marvel da, esan behar nuen, joder. Arlekin hau, neska, bikoletekin eta batearekin. Harley Quinn, Arlekin. Baina hori... Bueno, baina eske, berez, Arlekin hori bata
urdine besti gorrixe? Bai. Hori ez da Disney. Marvel da, esan dut. Bueno, baina, Marvel da, olako, Bai, niko ez da dutxas zorrilla ikusi. espertua zera. Bueno, baina hori da nok ikusi gu. Arroba ETV. Disney izan behar da nik esango dut Cruella de Vil. Cruella de Vil, vale. Disney izen bi bada nik esangot... Arieleko txarra, 100%. Eso es ara Úrsula, tía. A ber, baina eske, Vale. ez da nazela, baina idoli da. Da zuzein. Zuzara esrekeko dragoia. Ez da Disney, ez? Ez da Pixar. Klante V. Zer? Zer? Ez dut zer ulertzen, zer? Plantea V, Klante V. Klante. Vale, mesedez. Benetan. Oparia daukagu. Oparia. Jon entzako dugu, tasatxo bat. Katilua. Benetan zabizeko katilu, goxitan kafetxo bat hartzeko. Oso ondo etorriko zait gainera. Bai? Bai. Ze ondo. Vale. Zure goiaren ondoan jartzeko. Justo. Babe, bai? Betxu, dekorauan algun ondo gatuko da. Eta honaz, berez ja maitxoako atala. Jone ondo goza, gustara Oso goza. gustora, algo ginen egon beste pare bat ordu. Ke guai. Urrea azpikoan, no sei qué, tortilla barata. Oso jatorra, Oso. Ba, oso gustora. Naturala, magi ondo, ke Ala, guai. venga. Itxako mokua. Bueno, eta entzulei beti bezala eskerrik asko, gu entzutearren, entzuten bagaitu zue. Iruzkin du, eman like eta hori guztia. Jarraitzu Jone, jarraitzu gu, jarraitzu benetan zabiz. Pamela Anderson. Pamela Anderson, jarraitzu erosi tortokak. Bueno, erosi. Hartu kaletik. Ez erosi. Baina Pamela santuarixera juten basari eman gau bat. Hori da. Agur. Agur.